Gaur, Radio Rajim dantzatuko dut, hitz egin kontzertuan dantzatu nuen abesti berdina, baina aldaketa batzuk egon dira. Urte desente pasa dira, nik ere gauza gehiago ikasi ditut, hip-hopeko pauso asko, koreografia asko inditut, eta orduan, lehenoko koreografia eta gaur egungo koreografia ezberdina dira, eta horre ere aldaketa hori egonda, koreografikoki. Eta esaten dizutena, niretzako gaur egun dantza hori egitea hunkigarria da, niretzako emozionantea. Eta orduan, lehenoko koreografia eta gaur egungo koreografia ezberdina dira. Gaur, Radio Rajim dantzatuko dut, hitz egin kontzertuan dantzatu nuen abesti berdina, baina aldaketa batzuk egon dira. Urte desente pasa dira, nik ere gauza gehiago ikasi ditut, hip-hopeko pauso asko, koreografia asko inditut, eta horre ere aldaketa hori egonda, koreografikoki. Eta esaten dizutena, niretzako gaur egun dantza hori egitea hunkigarria da, niretzako